Hemen nire atzien ikusten duzuen moduen marrazki txopilo bat ikusten die, baina 5 metrotako mural bat da. Bertan ikusi aldo guzen milaka ero marrazki txopilo bat, baina marrazki txopilo horrek gaztiak eta nagusiak egindako marrazkiak dira. Osuen ikusten duguna lehen zatiak ziren, puzle moduko bat, eta puzle zati bakoitza nagusi eta gaztien artean egindako zati bat da. Esaten dugunean zati hori eginda bera da, elkarrekin gauzetaz berbaitzen, euren bizitzaz, euren opor goguarekin, zer marraztuko dugu, ez dakit, egingo dugu gauza bat, egingo dugu beste bat, eta hartara osotu dabie honezatiak, ez? Eta helburua mural hau izenda egitea, baina benetako helburua da behin da berriro gure programa bezala nagusiak eta gazteak elkarrekin elkartzea, egotea, elkar begiratzea eta pila kargauta jutia. Egia da, nik numeruendako oso naz nazela, gehiago olako gauzetarako. Baina egia da, 3 ikastetxetako guztira izan dira 457 nagusi eta gazte. 457 izan dira nagusiak, parte hartu dabienak, urtetik urtera azten dabien zenbaki bat, eta urten normala izan daun urte honetan hasi indala ondino gehiago, eta bestiak gaztiak, bai hori, 3 ikastetxetakoak. Horrek urtean zehar parte hartu dabienak, baina honetan zehazki 128 nagusi eta gazte parte hartu dabie. Eta 17 saio izen die, bertan saio batzutan gaztiekin bakarrik egon gara, aurre iritzi eta berba egiten, zer uste daben direla nagusiak, zer egiten daben, ez daben egiten, eta gero elkartu egin gara. Eta hor ikusi dabie, eura pentsatzen zebena, eta aurrien dauken nagusiak gauza ezberdina dala, ez? Baina hortik aparte, ibili gara dantzan, ze dantza talde bat nagusiak dantza egiten dabie, eta eurekin egon gara dantza egiten. Beste batzuk memoria taldetara etortzen dira, mankomunidadetik, ero nagusi lagunetik, eta eurekin egon gara egiten memoriako ariketak. Ze nagusien dako importantea da, muskulu hori lantzea, baina gazten dako bebai. Ibili gara ibilbideak egiten, egon gara hitz egiten, gauzak zen modu ezberdinetan egiten dugu zen. Adibidez, nola antolatzen dugu viajeak gazteak, nola egiten dugu nagusiak. Batzuk internetez, beste batzuk beste modu batetara. Zer egiten dugu botatzeko daukogu zen erropak gazteak, zer egiten da bien, nagusiak, ideiak elkar konpartidu, eta gero ibili gara kordoiak egiten, jolasten, gauza pilo bat. Mural honetan saiatu garena bideratzen izen da marrazki bat osatzen zana orokorrean eta zer hobeto zirriborro bat baino, ez? Azkenean askotan emoten dau zirriborro hutsa dala, baina azkenean bizitzaren aria bezala da, ez? Elkar mugitzen garela, tropo egiten dugula, tarte horretan gauza ezberdinak sortzen direla, bizitzan moduen ero nagusiak eta gazteak elkartzen direnean bezala, ez? Elkartzen gara eta zerbait sortzen da. Eta gero beste momentu baten elkartzen gara, dantza egiten eta beste gauza bat sortzen da. Eta modu horretan hori nahi izan dugu isladatu, ez? Eskanean danok ezberdina garela, bide bat egiten gabiltzala eta elkarrekin egiten dugunean sortzen dugula balako gauza zoragarriak. Egia da pandemia garaian bere dano dakigun gauza guztia pasatu dira, baina gu bai saiatu gara aurreko baten esaten ebana zer bai egin aldogu. Eta horretan jarraitu alizen dugu, igual ez gara elkartu, baina nagusiak egin dabiezen gauzak grabatu dabez eta gazteak ikusi dabez, eta holan, ez? Dorduen nik uste dut bai eskertu dela, eta nik asko eskertu dut egoeran, hau da, con todo la que caía, nagusiak hor egon direla, ez? Eta prest egon direla, bideoz grabatu, musukoaz, pantaiakin. Ze proiektu hau nik eukin aldot sekulako ideia bat egiteko, baina ez badaukat gazteak prest, eta ez badaude nagusia prest, ez dau belaunaldi arteko programarik. Orduan, nagusiak aurrekoan elkartu ginen eurekin, baloratzen, zen moduz izan den sasoai, txokolate baten inguruan, eta esaten zen batzuk esaten dabe, niri buruko minak enduitzen dozta. Elkartzen az gaztiekin eta buruko minak entzen dozta. Beste batek, eskenik aholko pilo badeko daz gaztiei emoteko, eta usteot ondo datorkizela. Beste batek, gaztiak esaten dozte hau, eurekin ikesi eitzen dut. Orduan ikusteot, elkar elikatzeko gauza badala, eta pasau dugun garaia eta gero, ondino gehiago baloratzen den gauza badala.
Eta zuk esan dozuna lehen hemen tresen raia, olako asko gertatu ziren, ze batzuk zebizten zerrengo dut, ez dut egingo, da esaten duzen, bueno, hartu rotulki bana eskuan eta bi eskuekin marraztu. Da hor jolasean bitxartez, ero ni marra bat eta zu jarraitu, ez? Azkenean bizitzabe jolas moduko bada. 8 urte die, egisa da. 8 urte honetan, pausu oso ezberdinak izan dira, hasiera baten hasi ginen juten intxortako umiekin nagusien etxera, da zapatu atzalde baten, eta gaur egun 3 ikastetxetako 3. mailako 6 taldek 3 saio egin dabe bakoitzak. Netako kristolako aldaketa da, egindan horretan, ez? Eta oso ezberdina da, atzeti dauzen nagusiak zelan doian zaretzen apurtzo bat, eta hori da helburua, ez? Ez da bakarrik nagusien elkartea, baizik eta mankomunidadetik, abadino elorrixo lagunkoia txantxibiri taldekoak, elorri lore, edo dantza taldekoak, jutia zabaltzen. Eta hau ez izetia gauza berezi bat, baizik eta harreman honek emoten dienak jutia zabaltzen, ez? Bai, asko aldatu da.